Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Txapeako erraldoien konpartsaren lokalean. Hemen egiten dira entsaioak, bilerak eta pues, behar dena konpartsa aurrera eramateko. Hasi zen 2008an auzokideak biltzen eta forma ematen konpartsari. Baina ez genituen lehenengo erraldoiak 2010 arte. Auzoko kideak hasi ginen biltzen eta bultzatzen. Hasi ginen bilerak egiten, baziren jende batzuk aspalditik nahi zutela egin konpartsa bat edo sortu eta hori, pues lehenengo urtea izan zen bilerak. Pentsatzeko nondik ateratzea edo prestatzeko dirua ateratzeko lehenengo bikotea egiteko eta gero pues hauekin hasi ginen jarduerak egiten eta ateraldiak eta hau urte bat eta gero bigarren bikotea atera genuen. Kultura bultzatzea beste modu auzo bizitza egitera, jendea elkarraztera eta beste bizitza ematea auzoari, jendea bildu eta kultura babestu eta bultzatu. Bai, lau pertsona ditugu eta bai izenak bai jantzterak etorri ziren Bernardo Apestegiaren ikerketa baten ondorioak edo aurkitu zuena. Izenak dira alde batetik Runa eta Motxorro. Runa da Erdi Aroan Argaren ibaiara izan zuen izena eta Motxorroak izan ziren Errotxapean zegoen igerilekutxo bat, mozten zuten ibaia tarte batean eta hortan egiten zuten igerileku baten antzekoak eta hauek izan ziren Motxorroren igerilekua. Eta gero bigarren bikotea izan zen Txantxarrana eta Arriasko, eta Arriasko izan zen enparantza ospetsu bat garai batean eta gauza asko egiten ziren enparantza horretan eta Txantxarranak baratzak, osea bazituen izen hori eta Txantxarranaren baratzak. Eta gero pertsonaiaren izaera edo lana baita Errotxapean izan ziren Aintzinako lanak. Runa da Aintzinako garbitzaileen eredua, gogoratzeko Arga ibaian lan egiten zuten hainbeste emakumeak arropa garbitzen. Motxorro da baratxan lan egiten zuen pertsona bat, hortelano. Eta Arriasko
errotan lan egiten zuen, edo, bueno, errotxapean baziren hainbat erro, errota, orduan, pues, bere lana hori, eta txantxarrana da maiordoma bat. Mari Ganuzak egin zituen guztiak. Fibra de vidrio, berez, gorputxa eta hori, eta gero barrutik pues, egurra erabiltzen da struktura egiteko eta arropa. Ba, normalean bihatzen da arropa ez izatea oso pizutxua, zeren bestela gero buelta ematen duzunean, pues, oreka galaraztea egin dezake. Edo, bueno, hori ja ateratzen zarenean, oso importantea ez da bustitzea, zeren bestela bai pizua gehitzen, o sea, arropa bustitzen denean, pizu asko gehitzen dio erraldoiari eta saietzen da saiesten horregatik. Jantziak izan dira beti, ia beti berdinak, bakarrik txantxarranari egin diogu jantzi berezi bat, maiordomoarena, izan ere. Osea, bera, bere jantziera da berezia, zeren da garaibateko maiordomoen jantzia, baina bai gehitu genion beste alkandora berri bat, bueno, alkandora eta gona, biak, gaur egun maiordomak erabiltzen duen bezala. Orduan bi soineko ditu, baina hau da bakarra. Gainerakoak hasieratik jantzera bera izan dute eta pues saiatu ginen bat egin haien izaera edo lanarekin edo pertsonaiarekin. Ba, bi dira. Bi mutitxo, pagoto eta petit. Eta biak badituzte haien historia, ez? Auzoan eta herrian, Iruñan. Petit izan zen pertsonai berezi bat, Iruñ herrian, eta bere historia izan zen, berak alkatea izan nahi zuen, eta horretarako aurkeztu zuen bere burua eskaintzen ondartza jarri nahi zuela Iruñan. Eta hori, arrainak ekarria nahi zituela edo itsasoa ekarri nahi zituela ondartzatik Iruñera postu berien bidez eta bueno, oso eskaintza berezia izan zuen eta eskaintza horretan berez aurkeztu zuen bere burua alkateari esateko eta galdu izan zuen, baina eta pues horregatik esaten dugu, horregatik ez dugula ondartzarik errotxapean edo Iruñan. Pues, gure petik isajoa ez zuelako irabazi izan bosketak. Eta pagoto tren geltokian lan egiten zuen, kargatzen zakuak eta hori, eta orduan oso pertsona indartsua izan zen, eta behin zirku bat etorri zenean Iruñera, egin zuten lehiaketa bat eta bera aurkeztu zuen bere burua eta lehiaketan 8 baten kontra borrokatu izan behar zuen eta berak borrokatu eta irabazi. Eta aurra gure pagotu. Saiatzen gara errotxapeako bizitzan parte hartu, ahalik eta gehien. Eta esango nuke hasten garela urtea urtarrilan errotxapeako erraldoien konpartzaren egunarekin. Eta normalian izaten zen lehenengo edo bigarren asteburua. Urtarrilaren lehenengo edo bigarren asteburuan. Gero apirilan parte hartzen da Ezkabako festan, Ezkabada errotxapean dagoen revista bat, eta antolatzen dute haien eguna, eta egun horretan parte hartzen dugu pues, gure lagunak edo usokideak bultzatzeko. Errotxapeako komertzio egunean ere ateratzen da, eta gero errotxapeako jaietan, errotxapeako egunean, eta gero ateratzen da kanpora, normalean
Lizasoko ek deitzen digute, iaia hasi ginenetik, joan ginen lehenengo urtean, eta oso harreman ona izan dugu hasieratik, eta urtero joaten da, Lizasora. Eta ja, badira gehiago, baina ja gehiago ez dakit. Ba, gaur egun amairu da mal koreografia da. Egiten duzuna da koreografia. Eta gero, pues, zenbat, ez da ritmo, zenbat, pues, ez dakit, bertsoak adibidez, ez? Eta egiten dituzu koreografia betetxeko, pues, ama lau pausotan. Eta gero hori errepikatu. Orduan gero abestia berez ez da berdin, o sea, ez da beti berdina. Gero abestia koreografia da egit sortzen dena. Eta gero koreografia hori sartu behar duzu lauko bals batean, adibidez. Gutxi gora bera, 22, 23 partaide. Ba, bueno, normalean astean larun batetan egoten gara hemen dantzan, eta, bueno, pozpozik. Normalean jende gutxi, baino aterali bat egoten, o, atera bat edo egoten denean, pues, bueno, normalean jende gara etortzen da, eta, bueno. Bai, musikariak aparte, eta ez daukagu gure lagunak, bueno, dira, Aizeber Ultzaineroak, Zarra Bete Gaiterak eta Artaz Gaiterak.
Ba, lehen bai, gaur egun ez alkago inoiz, baina lehen bai, Vanessa zegoen, da gure fundadorea, gero baita, bai beste bi emako bezeko den, eta bueno, gaur egun ez daukago, baina animatzen diogu emakoei bai erraldetan partena sartzeko eta animateko. Ba, normalean beste herri batzuetan joaten gara erraltatzera, eta bueno, baita gau gure erraldutzikin eskola, edo arrotxapean etxat aldea, lokalean, ba, konpartituz, eta bueno, baita gau gure lagun batzuen batukada, eta bueno. Bai, normalean, bai, jende asko joaten da, animatzen dira, txikiek oso pozik ikusten dira, eta bueno. Buk baita disfrutatu egiten dugu horri ikusten. Ba, zorionez, konpoketa larri bakarra izan dugu, 10 urte hauetetan, eta izan zen runa behin haizearekin erori zen, eta burua ahustu zitzaion goitik bera. Eta olako konpoketa egiteko Mariganuzari eraman genuen berriro, berak da sortzailea, eta berriro egin behar izan zion burua. Baina normalean gertatzen direnak dira konpoketa txikiak, ba, adibidez kalean ibiltzen, zuaintzen adarretan topatzen gara, edo eta pues, izkinak apurtzen dira, edo arrakastak gertatzen dira. Eta hauek hemen bertan konpontzen ditugu, errotxapeako artesana baten laguntzarekin, Toña Marín, hemen dauka pues, hori tailer bat, eta oso ona da eskuekin, eta bera etortzen da laguntzera gehienetan, eta konpartsakide batek ere pues, egiten ditu alako konpoketak. Normalean, bidrezko fibra pasta batekin, betetzen dituzte pues, hausteak eta horiek, eta gero margotu berriro. Lortzen dute beti, da, edo zaiena da normalean lortzea kolore bera sortu, eta pues, hori, berriro margotzeko. Eta normaleak hauek dira mantentzeko larak, ba. Zapiak, boina eta eskuak. Oikoak izaten dira, horrela bai. Konpongetarak egin behar izatea. Bai, normalean ez, horiek. Eta agian gonak ere, pues, zapaltzen baldin baduzu zerbait edo, baina hori da mantendumendu lanak. Kamioi bat alokatu behar dugu, eta kamioi batean eraman. Normalean saiatzen gara kamioi estaliak, zein gero, pues, hori, euria egiten badu edo pues, zikinkeria saiesteko, alokatzen dira kamioi estaliak eta luzeak, eta normalean eramaten dituzte etxanda, burua, osea, erraldoiaren baten burua, bestearen hanken artean eta olakoak. Eta gero zintxekin ondo heldu, ez mugitzeko, eta hola. Ba, bueno, momentuz, igual, kobiarekin, igual, ari gara, moz, ez dakit noa esan, entzaiokan jende gutxi entzaten dira, ateraldi gutxi, baina, bueno, hau ongi joaten bada, pues, bueno, bai, atxo egun nuen, adibidez, atxo egun nuen ja, gure herrian ja dantzatzen, apirilan, adibidez, dako gure beste ateraldi bat, errotxapeko jaian oraindik ez dakigu, baina, adibidez, igual, bai, ez dakigu oraindik, baina, momentuz, nik uste dut ongi egongo garela. Thank you.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.